urte betetzen dira 2016an gure Iruñak urteetan jai herrikoien alde egindako lanari esker. Lehenengo herri Sanferminak ospatu zirenetik eta berriz ere txoslak Iruñeko artegunean jartzea lortu genuenetik. Urtez urte Iruñeko plazak aldarriz betetzen ditugu eta aurten ez da ezberdina izanen. 9 egun, 10 urte eta 11 borroka elopean ospatuko ditugu aurtengo herri Sanferminak. O plazan zein Baratxurien plazan. Bai, 10 urte pasa dira eta ospatzekoa da. Baina bidea ez da erraza izan. Iruñeko txosnek eta herri Sanferminek 11 traba izan dituzte. Txosnen debekua alde zarretik kanporatzea, urteroko izunak eta abar. Horren aurrean, baina 10 urte hauetan zehar, askotariko kolektibo zein norbanako ezberdin eta anitz elkartu gara. 100 pertsona zein kolektibo pasa dira herri Sanfermietako bilera, txanda eta bazkarietatik, eta guztion arteko lanari esker, jai herrikoiak aurrera ateratzea lortu dugu. Hemen doakio gure eskerrik beroenak modu batean edo bestean herri Sanfermietan ekarpena egin duzuen orori. Elkarlana eta auzolana oinarri, aldarrikapena eta borroka erdigunean jarriko dituen jai eredu baten alde egin dugu. Herri Sanferminak hori direlako, balio mankomunak oinarri izan da, anitzak, parte-hartzailea, ekologistak, euskaldunak, antifasistak, antikapitalistak eta beste abar luze bat. Bestelako jai eredu bat eraikitza bidean eragile zen norbanako osatzen dugun elkargunea. Bidea luze izan da. Asko dira urte hauetan zehar, eraman ditugun hausnarketa eta eztabaida. Baina jai eredua astintzen jarraituko dugu. Iruñerriko kultur adierazpenei tokia ematen. Espazioa seguru bat eraikitzen. Eta Sanfermietan hartzen dugun txokotik gure aldarri eta aldarrikepanen zabaltzen. Hemendik, deia zabaltzen dizuegu herri Sanferminen parte izatera. Gora herri Sanfermina! Gora zue, gora herri Sanferminak!